super pozik gaude, inoiz amestutako egune iritziralako. Ezin imaginatu zelan izango dan egune, baina alik eta hobea gondin izinde, emozionatuta, negarra egiteko goakaz, salto egiteko goakaz. Orain, batzar nagusiketako erabaki politikoa boletinean publikatu behar da. Boletinean publika bostien 2 hiledeko estaduak impugnazioa aurkezteko. Hori zinala estenatoki bat, beste bat izinalda registroan geldiaraztea gure registratzea, eta beste bat eserrez gertatzea. Alanda be, Usansolo herriak orain Aldundiari eskatuko dotzena da kudeaketa batzordea eratzea, hor Jurretako lagunek, eurei urtarrian eratu indotzien, gube espero dugu aliketa harinen eratzea kudeaketa batzorde hori, kudeatzeko aliketa hoberen Usansolo gure herri, egin bai. Gobernua sartu ginen, konpromioso hartu gendu, Usansolotarren hitza errespetatu behar zala, prozesu hori abiatu gendu, bide eman dutzugu, eta hona heldu gara, 2 urteren ostean, hor batzar nagusietan aurrera egiteko erabakia hartu da, buru araba errespetatuz, beraz, horretan berreztena, Aldakoko alkate moduan eta oraindik Usansolotarren alkate moduan, uste dut konpromiso hori bete dugula. Usansoloko espediente administratiboa eta gure segregazio prozedura 1988an data edo 88an daude. Lehenengo ikerketak, aldundiak ordainduta eta barretar eta beraz, aitzaki politiko bitzi, borondate politiko handie, errespetatu herritarron erabakia, eskubidea eta noski batzar nagusietako erabaki politikoa. Gure foru araua errespetatuz, gutxako inakoa, trabas beteriko foru araua errespetatu dugune, eta alandare, garaitu eta lortu dugune. Gaur, sentimenduak dauzela zarte programazio gitzi. Baina bai, kotxe karavana berde bat egingo dugu, Eleizak ere baimena emonozku 113 kanpana da jotzeko, jende guzti entere daien bihurtu garela udalerria, kotxe karabana berdea 5etan, umen arpei margozketa, txokolate txurroakaz, ekitaldia 88an hasitako ordezkari guztiekaz, erromeria eta dantza gauean gauer arte, eta topa, eta negar, gozatu, herria gazta herritarrekaz.